Eguerdion, Txorien Darro, gure ikusentzule maiteak, egunon eguerdion, zigor iturrita. Berdin, Patricia Bideli. Gaur esandako atzo esan ginen, gaur pintxo eguna dela, osteguna, eta ostegunetan, zuk justo pintxo bat ekarri oso? Ez. Atzo esan zinun baina gaur pintxo badaude, bitu, gero, erostera joan nintzen da badaude, tamainoa. Kontatu zeingo duzun, eta ero nik esango, eta orduan esango pintxo erana inaldala. Bale, nik ekarri ditut, oliba frijitu batzuk. Olibak ekarri ditut. Oliba frijituak? Bai, bi motatakoak ekarri ditut, batzuk ja, utzak datosenak, beste batzuk asurrakin, eta haunek itxen dina da, bete holan krematxo batekin, gero frijitu eta saltza batekin lagundu. Orduan bada zehose oso tabernakua. Frijituta inoiz ditut ikusi nik olibak. Bai, erresta bat aurkitxu nagoen, eta esan nahen behitxu zehose originala, orduan hau ekarrikot. Eta zuria? Zinemaldian gauden hontan, Pulp Fiction pelikula ikusita daukazu? Noski baiet, klasiko hondi bade, bai. Horra ertzen da Samuel L. Jackson, jun behar da akatzera batzuk akatzera doaz, da handaude jaten, hamburguesa jaten aiza. Big Kahuna hamburguesa. Big Kahuna hamburguesa txorian egingo du gaur. Sondo. Ni niriakin hasiko naz eta kontako zute errezetia. Bota. Tipuletxa eta ibarrako piperrak txikituko ditugu, gazta krematxuakin nahasi eta espeziak bota kasu honetan, berakatz lehorra eta pipermina. Olibak eingo ditugu bi paperen artean ondo lehortu eta betegarrixa mauka baten ipini da olibak kontuz bete. Irinetik arrautzedik eta hogi birrindudik pasako ditugu eta frijitxu. Gatza bota eta gorde ingo ditugu eta azkenik ingo saltza, horretako maionesa, saltza mina eta saltza inglesa nahasiz, oliba frijitxuekin zerbitzatuko. Eta saltzia da, zehose, benetan, oso erresa, igual, ontsa ingot. Eta orduan, eina geratuko da. Geixautan, ein jogu, maonesa, azkenean gero, saltza min bat jartzia. Patricia Bideli bueltatu da bere erreza pikantetara. Eta gero, saltza ingelesa jarrikotza apurtxo bat, hori Worcestershire saltza hori, izen arrarua daukanak. Hemen, gero, saltza pikanti ezatoten bakoitzean, hemen adosue jarri ziapea, adosue jarri tomate kontzentratua, edo ze gauza, azkenean da, zuei gustatzen gatzuen saltza bat olan, maonesan oinarrixan daukana. Hemen, Worcestershire saltza, gaina, egia da Worcestershire saltza, deitzen zaio, baina berez ez da saltza bat. Ongarri bada, ez? Saltza, gero ontzeko, ero maionesa bat kasu hontan ontzeko erabiltzen den saltza bat, non hemen, saltza askotan erabili izan dugu botatzeko, eta honek ematen duena da indarra, baina inok ez du imaginatzen gopor bat danak Worcestershire saltzarekin eta han busti zerbait, oso fuertea dan zerbait da, eta saltza deitzen dio, baina ongarria deitu beharko zen. Gainera, zaporia badukaz azkenean, moditxu osagai pila bat, euren artean antxoana, bai da, presentzia pila bat daukana, berez, horrekin, hortan bakarrik bustitzen bozu zehose, horre zapori izango. Ez, azkenean, itzein izan dugu berataz, baina 18 hilabetetan gutxienez ontzean ero hartzitzen egoten den saltza bada, oso potentea, eta normalien, txantxa gutxi batzu botatzen zeizekiona, edo zeri, aragi bola batzui botaldi osue, saltza bati, indarre emateko, maionesa bati. Normalian, ala beti, olako prestakuntza gordinak eta erabiltza ditugunean tartarrak, sokinana, aragixana, estik tartarra, hortan, beti joaten da osagaien artean, saltzatan bai. Barbakoa saltzak bai izaten dugu. Txorien esango zela, Cesar saltzan. Tonkatxu saltzan, pipi. Venga, zuri tokatzen jatzu. Gaurko oliba frigituen saltzan. Bourbon saltzan, pipi. Ai, zigo, ez dakit, Yakisoba saltzan, eta mitxureta dugala. Karo. A ber, zuk uste duzu teleistako programetan, ETV-en ez da gertatzen hori, zetan alegala da, baina horietan galderak eta egiten dituztenak eta ez dakitela ikusen partaideak erantzuna zein dan? Horre zer, ez dakit, kamarak eta gure taldekoa jakingo dute zerbait. Nik entzun izan dut. Horre da tongorik edo? Ez. Nik entzun izan dut, noixian behin, hori, imagina, zuk errestasunak emate zaizkia? Ez, zuk esadozula, bi gehi bi, eta zuk esadozula, 3. Eta gero, mosketa bat egon dela, da berriz errepikau bihar badozu, zuk ezin dozula, erantzun zuzena konturatu gaizki indozula. Baina, ez dut, berriz errepikau da, berriz esan bizu 3 izak eta zuk jakin lau dela, eta lau esaten boz, 3 zauz bihartuta esatera.
Mosten bada. Nik Kontutan hori entzun eukin, saio hauek zuzenean ez direla izaten, grabatuta izaten dela, baina, etxe hontakoak, guk itzein aldu etxe hontakoak, ze etxe hontakoak hemen Miramonen grabatzen dira, eta ikusi izan ditu, bate hon batean inoiz gerturatu izan garan, eta ikusi ditugu grabatzen, eta egia da, esaten da moduen, ez da, estramparik ez ezer, dana, eta hori, baina inoiz, ez da egite, horre, pelikulan batero intzan, nik ikusi nuen uste, telebistan ero, olako, trampa txikiren bat, olako saioren baten, ero... Horrek kontatzen. Horrek kontatzen. Olako programik, nola, olako saio batean, telebistako saio batean, batzuei errestasunak ematen zitzaizkian, eta, guk ez dakik. Ebentxe zigor, ontsen abil oliben betegarri xaiken. Eta horretarako ikuste duzue, olibak txikixa diela, zulua bebai txikixa daukela, eta gero hau, mauka baten sartu bigula, saiatzen, hori sartzen orduan, saiatuko gara txiki mosten bestela. Biru pasada emaizki oso, espada, ze bestela gero mokotik, hor pataskatuta geratzen da, eta ez da, hori da. Antxoak, hemen egia da, badao marka bat oso famatua, Serpis deitzen dana, izen esango dut. Antxoana, marke antxoana? Ez, oliba beteak, antxoakin betetako oliba. Hauek, beraien museoa daukate, hauek 1900 eta 26. urtean Alkoin, gaina, bitxia da. Alikanten? Alkoik ez dauka ez itxasorik, ez olibondorik inguruan. Hori barren aldean dago. Kontua da, hango enpresagile batek izan zen asmatu, patentatu zuena, modu industrialean olibak ezurrak kendu eta antxoarekin beteta saltzen hasi zana. Eta beraiek esaten dute, beraiek izan zirela lehenengoak hau egiten. Irakurtzeko moduak daude, orduan, bai esan zirenak beraiek zabaldu zutela eta errestu zutela hau saltzeko, produkzioa errestu zutela jende askondako egiteko, ez? Baina lehenengo idatziak, lehenak holan daudenak antxoakin betetako olibenak, hor Marseilla ingurutik, Frantziati datoz, eta horrek 1722. urteko lehen idatzi bat omen dago, non agertzen diren olibak antxoakin janda, beteta, gero 19. Mende bukaeran ere baita, badakite Espainian egiten ziren orduan, hartu olibak eta kaparrondoekin, kaparrekin, beteak, antxoakin beteak, betegarri ezberdinekin. Baina gauzia da, ez tabela sartzen arrain bat osua itxan dela, gaur indidugun bezala, pastantzako bat, ez? Baina guk egon ginen, Costa Braban egon ginen, grabatzen txiloe bat, gaina udan bukaeran, bota dituzte, egunero egon gara txiloekin. Duela, gaztetxo negoen horietan, ez? Antzera nago, Denboran makina atara da. Horre egon ginen, eta ikusi genituen, horre, Costa Brava aldean egon ginen, naiz goratzen zerritan zan, baina oso tipikoak ziren bertan, eta han, ikusten zan, olibak antxoa zeukala, ezan pasta bat. Baizik eta antxoak oliotan, antxoa marinatuak, horrek sartuta, pusketa ikusiten zan, kriston pusketa, eta horietan, ikusten zan, zegoela, ezala ore bat egin da, ze gaur egun, erosten ditugun antxoakin betetako oliba hauek, askok ez dute jartzen... Osagaiak ikusten baitu. Osagaiak antxoarik ez daiki daukaten. Antxoan zerbait bai, badaukate, hor barruan daukaten ore antzeko bat. Antxoa zaporea bai, badauka egia da, onartu beharra dago, antxoa zaporea badaukala, baina ez dakinik antxoa berez badan orduan. Zuk entzinen behin batzuk oso goxuak, olibak, EITB nahieran alado zuen eskuragarri hau, bermutakin. Horrenak horatzen, azego zuen. Marinauak edo. Gelatina bat, bermuta, hori zen oso goxua. Esferifikazioak eta hor badaude batzuk egiteko oliba bermut gele batekin, eta hori, zukaldaritza kimizefa ditzen dio nik, hori, adin badaukagunok joku hori nik enuen euki etxean, ziaten utzi gurasuek, baina nire kuadreko batek izan zuen, da egiten genituen esperimentuak gane, eta aparpila botatzen zutenak, eta lako. Oliba honek ez da behaukiko inungo antxoarik, oliba honek betegarri muruan, haukiko daue, hemendik, alde batetik tipulatxa, saiatu naz fin mosten, hontxe, gotakotzak beste errepaso bat, haukiko itxu, piparrak, hementxe, ibarrako piparrak, laukaratuko itxugu, 3, 4, txikixak izaten badie 4, ondixak izaten badie 3, hauei mostuko fin, eta gero joango di, gazta krematxuakin, eta espeziakin emango zira horan saporia. Nik, pipermina, eta berakatz lehorra, baina hemen, beti bezala, bakoitzak jarri eixen, nahi da buena, eta antxoa batzuk bai jartia gure oso,
eta jarri zue barruan. Egia nik hemen bitxia dana eta gehiena klasikoenak honek antxoana dira. Hor, beste marka oso ezagun bat, La Española ere, alkoikoa da. Bai, Eta esate osula, bitxia da, itxasoarekin eta olibondoekin zekusirik ez daukatena, baina, bueno, Serpiz, berez da, alkoitik pasatzen den, ibaia, Serpiz deitzen da, eta beraiek esaten dute, beraien sekretu omen dela, ibai hortan garbituta, hango ura erabiltzen omen dituztela, horko antxoak egiteko, hango ura, gaur egun, hori da saltzen dutena, garai batean, kare asko omen zaukan ur horrek, karea, eta horrek, hango olibak ontzen laguntzen omen zuela. Gaur egun, ez dakit bertako ura agian erabiliko dute, baina, garbituta, holako, ez dakit, depuradora, holako, ondo garbitua, edo zein ez dut uste erabiliko dutenik. Baina, beraien sekretua badaukala, ibaiarekin erose ikusi daukala, eta, hor dauzkagu, kontua da, etxean erreza dela. Gaur egun olibak naturaleran utzik ezurgabe saltzen dute, ero bestela gailu bat badago, olibei ero kereziei zurrak entzekoa. Umeekin egiteko jolas moduan polita da, eta barruan, betegarria, guk hemen, proposamen batzu botatzen izkizu, baina hartu eta olako antxoa bat, ospinetan, ero oliotan, olako pusketa bat sartuta, guk egindako izango da, kontrolatuko ditugu, erabili ditugun osagaiak, orduan, aukeran, erositakoa baino, nik uste dut, hobea, ero, bez? Bai, osasuntxua edo behintzat hori, ikusten duzuela errezetak, lehen esan duguna. Zuk ikusten baitzuzu antxoekin betetako oliben errezetak, horrek azkenean gehigarri pila bat dituzte, almidoiak eta olakoak zen nahi dauena da, hori, antxoa hori merketu edo. Hementxe, berakatz lehorra eta pipermin, apurtxo bat bai, jarrikotza hemendik, pipermina eta pipermina kontserba, eta pipermina gaur egun Ibarrako piperminak ez dute pikatzen, normal, behitu gainera, inzan, uda honetan, bidixo bat, bidali dozti, ez dakiz zenbat pertsona bidali doztien bidixo bat, tipo bat olan hortuan dauela, eta esaten dela, gure zu jarri jakin truko bat, jakitiko zein dan Ibarrako pikara eta zein ez, izaten da kiribildua, Oia pikantia, eta izaten bada zuzena, eda ez pikantia, eta nik, esatotzat, ez dala egisa, eta bidixo hori. Ez da ekizemat milioi erreproduzio ditzu, da olako gustatzen zait, da olakoak, mundu, pila bat, jende pila batek bidei ozta, WhatsAppetik, eta ez da, hola, nik proba ditut kiribildu bat dienak, ez da pikaten, eta noixian behin, zuzen batzuk, eta horre baietz, orduan, hori ez da guzti sola. Fregitutakoa, ja hundila dalan gabardina botatzen daude, horrek aukera gehiago dago, pikante puntua izateko, ero erre egiteko, baina, Bai, bate daki. Hementxe, betegarrixa, listo, ez dakit fina nik uste hori maukati pasauko da. Nik uste bai. Ez dakiran, oin behiratzen egonaz, oliba handi horiek, horrek ustuteko... Claro, honek, ez di ustutakoak, claro. Errestaurenako berez perfektuak izango ziren honek, diela gordal barietateko olibak, azur barik. Baina, ponintzenean atzo erostera, zauzen honek azurrakin, gordalak azurrakin, eta gero azur bari zauzenak. Orduan esan behitu, bixak egingot, honi saiatuko naz azurrak entzen, edo igual, lehen esan dugu, erditik, baina... Edo bestela honek, gordeko ditugu, gure bermuterako, txorieneko bermuterako, eta igual beteko ditugu, honek, azur bari datoz. Hor, dietiste, bakizu, badaukaten neurri badago denen txako gaur egon. Eta esaten dute, olibak eta badenean, 7-10 oliba jan aldiela. 7-10 bakarrik? Holan, bai, egunean, a ber, hor, karo, 7-10 betikoa. Ze tamaino. Hau, karo, hemen trukoa, behin egon da, hori da, ardokopa erdi bat egunean hartu alda. Ekartze dizute, gaur egun horren modan doen logo litro bat sartzen den kopa bat, eta txaka, honekin berdina, batzuk jungo ziren, hauetara, eta beste batzuk, hauetara. Erdibidean gatu, ez bat ez beste. Ardo botila bat magnum tamainakoa edo. Egia, zan, potoloak osua doa. Hombre, horrek, goxua dauz. Nik ezagutzen leku bat, Bilbon, ataratzen sabienaz, leku hori itxitsa dau, ledesman zauen, itzen zen lobster bar, orduan, dana itzen zabien abakantoakin. Dana, sandwicha, pasta arroza da, oso goxua. Eta gila bat itzen zabien, eta zen, olako handixa, eta zeukan, olako azeitu natzarrak, abakanto zati bat, eta tomate bat, bai. Bueno, gilako estatzen zauen... Vale, claro. Pila bat, karo. Diru kontua bateko. Horre zenbakiak gero agian ezin, aterako. Bai, bueno, hautxe, maguka baten sartuko,
eta esan dakoa, basiko gara betetzen, eta honek utziko ditugu pikote orako. Hori da. Bueno, lehen ez duguna aipatu, lehen urte gaina olibakin behin gendun beste bat izan zela, ez? Olibak 3 eratara, holan onduak, holan tabasko pixatekin, limoiarekin... Aizetakin zegoxua zeusen. Oso, hor aukerak denak, imaginazioa zuen nahi duzuenak, eta oliba batzuk 7, 10, 15, noizean behin jatea, kalterik inori ez digiten. Beti esaten duguna, inberdana da, buitu ipurdia. Egotia eseritagun guztia, eta ero sagarra jaten baldin bagode ez pagara mugitzen, horbe, esken nahi eta nahi ez, kalori batzu sartzen ari gara, eta inberdana, muitu. Hori da. Worcester saiz saltzaren inguruan ez dudan aipatu lehen, uste dela saltza honen, saltza ero bai, ongarri horren errezeta dela, kola edariaren abezala, inork ez omen daki. Bai, sekretua da. Sekretu omen da. Egisa da, ez dauzela markak. Osa, zuk supermerkatura zoi izenean, behintzat Euskal Herrixan, bakarra da hori, etiketa edo pegatinan laranja daukana, eta letrako lan baltza edo marroi iluna, baina ez dauz marka gehiago, da marka zuririk eta ez dauz, ketchupakin, ez dakit, beste edo zein saltzakin, saltza pikantia mahonesa. Baduz, baina horrekin egisa esan, beraz, sekretu da. Saltza kontuak ari gara esaten oin. Zigor, niko gauzat esango du, zehontxe pentsatzen. Lehortu, egin arrautza zer? Ez, karo, gaur egun bihartuta dauz osagaiak atzien jartzen. Baina neurria... Proportzioak ez dakizkizu, baina, proba itxen mozuta. Enpresa bati egia bada interesatzen basaio hori ateratzea, pertsonak dauzkate, 8 ordu egunean lanean dauzkatenak hori egiteko, ez? Gaur egun, basan garai bat, igual, ez zauzenako osagaiak eta orduan zaiago esala baina. Berez turko, ez dakit, auskalo. Egun bodia, bai. Nik saltza kontuetara nin joan. Patata frejitoak saltzarekin o saltza gabe. Hau da, ketchuparekin, mahonesarekin, barbakoa saltzarekin nola gustatzen zaizkizu? Niri barbakoa saltzakin ez, baina gustatzen gat mahonesakin, ni oso belgaraz horretarako, baina saltzakin edo saltza barik gustatzen gatzeti aldamenean. Hau da, etorten danean. Gainean botata ez? Ez, nesen arra etorten da, denizei gaina ketchupakin gustatzen jako, nahi ketchupa gustatzen patatakin. Orduan, berak egiten dut ketchupa holan gainetik. Aldamenean, eta holan nahi dauerantzako, guztiko daukatatia. Jarraitzen duzu bera gasori indagero, Nik benetan... Alata bez, konten gonaz. Epailearen aurrean hori esaten baduzu, arrazoia epaileak zuri emango izu, eta maionesa botatzen diero, ez ketchupa, ketchupa patata guzti. Hori ikerketa bat indute, 56 bolondresekin, eta ikerketa ontaran, batzu esatu da, saltzarekin patata frejituak jaten baituzu, bete egiten zara eta gutxiago jaten dituzu. Ze hor da, gehien bat, kaloriak, lehen aipatu ju kaloriak, sartu ero ez sartu gehiago ero gutxiago. Saltzakin jaten badituzu, noski da, kaloria gehiago sartzen nahi zaela. Baina, gutxiago jaten omen dituzunan teoria dago. Hain dute ikerketa 56 lagunekin, eta ikusi dute, saltzarekin, ero saltza gabe, neurri berdina, patata kantitate berdina jandutela. Hau da, saltzarekin, orduan, kaloria gehiago dauzkau. Zezatzen, horrekin saltza balduko, plater bajartze zieten, saltzarekin ero saltza gabe. Platera desagertu itxasan, saltzarekin ero saltza gabe. Orduan, kaloria gehiago joan dira, saltzarekin. Hori argi dago. Orduan aukera, baina neurrian janduzu berdina. Batzuk esatez, saltzarekin jaten badituzu gutxiago jaten dituzu, erdiakan geratuko die. Ez... Denak. Jendiak dana jaten dago, gaur egun dana jaten dago. Eta kotxean zoazenien bidei luze batean, patata jatea ondo etortzen da eslokartzeko janin behar da, segero volanteari ematen diolako beste malgutasun bat, koipe hori beharrezkoa da. Hori beti doa gero olako azukredun freskagarri batekin eta oso bizio txarra da hori. Hementxe zigor, olibak enitxu dana da, sukaldeko paperetik pasa, apurtxo bat ura da kentzeko, apurtxo bat lehortzeko, eta hementxe mauka, orduan, sartuko bola, eta beteko ditugu. Nik benetan baduka gogoa probatzeko errezeta hau, sekula ez ditut jan frejituak. Hau beteak bai, baina frejituak inoiz ditut jan. Ataskau jakuia. Ataskau jaku, aurrenekoa. Igual lo deixa bain bihar. Saiatuko gara, eta joango gara. Badoiaz. Joango gara honek betetzen, eta gero, kroketa batzuk izango ziren bezala, edo xerri solomo bat, edo oiasko papar bat, hau, irinetik, arrautzatik, eta gero, 20 birritutik pasatzen, frigitxu baino lehen. Hemen, Patri, lehen esan dudan neurria 7-10
olibetakoak ez du balio esertarako, ez da berdina, oliba bakarrik jatea horrela, Claro. ero, oliba horiek, irinetik, arrautzatik, ogi birrindutik, gehi, gero, fregitzea. Naiz eta gero hartu eta sukatuko ditugu nolan paperera aterako ditugu, da hori, baina hori, gehi, saltza lehen induguna maionesarekin, bueno, argi dago, hau estela astero jateko errezeta bat, noiziamen jatekoa da, eta hori. Guk, ingo duna, batzu bete, ez, Patri, eta etorriko gara beteta denean? Bai, segitxuan etorriko gara. Venga. Betxu, errexaua edo erosuaua, holan plastikoakin bakarrik, magoakin bakarrik. Bai, holako maukak ez da euskazuenak, bueno, saltzen dituzte, izaten holako rollo handi bat, eta horretortzen dira 100 mauka ero, eta egia da, holan, bueno, jatetxetan da holakoetan, batzutan izaten dituzte, eta, bueno, komoduak edo badira, eta horre gaina, haua malgua hoa da, orduan zerbait, ateratzen ma pusketa amatero gorra errez pasatzen da, bai, bueno. Bai, nik ikusitxu bai, jendiak itxen, holan, izosteko poltzekin plastikoekin eta... Ez dauzkaten era etxean, ero ez bauzera bilibet. Holan, eskinatxo bat mosten, eta horrekin. Bueno, hau, oso, na, beraz, hau gorde ingo guk, ero beteko itxugu beste batzuk, be? Eta pikantea. Pikantea bai. Eta gaina saltza bai pikantea da. Beraz, karo, betxu, horregatxik komendatzen da hau, garagardotxo batekin edo. Hau, taberna baten dako ona da, ze edari geixa ultzatuko zabien. Bai, hori, askotan jende edo, ez? Gildaren jatorria eta nondik eta lehen, bueno, ez? Tabernetan zen duten ziren. Antxoak, erateko gehiago, olibak, erateko gehiago, eta, bueno, piperminak ere, zeuden, ordean badira gauzatzuk, zeintzuk, bueno, eskatzen dizuten gero gehiago eratea, orduan, bueno, alde batetik, tapak eta zerbitzeana, ez? Leku eta omaten lehen jute masa Espainia aldera eta horrek ere egarria ematen dizu eta nahi duzuna beste bat. Eta hau gertatzen da, bueno, zinemara jute masa eta ez tema dituzue krispetak, gero horrekin edaria behar duzu, ze hori gero bultzeiteko berantza, orduan dana ikertua dago. Olako catering bat eitzen bozu. Eta esaten duzu, behitxu, bazuk ordaintza dituzu. Esan zagoen, 30 euro. Bai? Eta horrekin aldozu jarn, nahi dozun beste pintxuak eta holan. Edaria zure kontu. Edaria zure kontu. Eta talatzen dozu dana, apurtxo bat gazi, apurtxo bat pikante. Igual, negozioa. Bai, bakit, Nire kuadriakoak ezautu eta... Bueno, horrek, ezer jatiko atera gabe ere, nik uste telango zutela zerre. Kontua da, nola jan behar da, mantxoa jaten ikasi behar du. Nik hemen, bueno, legunian egon ginen itzeiten, ez, protokoloa ez du, esango, baina edukazio honekoa mailan jatea nola dan, ez? Eta beti aldala saiatu bazara, mailan inguruan daudenean abiaduran jaten. Hombre, beraiek oso askar jaten badute, hori saia izaten da, baina egia da niri kostatzen zaidana da. Ero, bueno, saiatu behar nahi da, polikiago jaten, eta hori, bueno, bada teknika bat ere gutxiago jateko. Azkenean, askar janda, bueno, bakizu hor garunak beteta dagoenan, sabelak garunera bialtzen duen hori albistero esaten beteta gaude, denbora bat tardatzen du. Eta poliki jaten badugu, gutxiago janda, ja iriste zaigu asetuta gaude, ero batzutan izaten da, janda, askar jaten dugu, eta berez garunak informazioa berandu xeo bialtzen du garunera hori, informazio hori beteta gaudena. Orduan iristen daneako ja, lepo jandu askar jaten badu. Nik hori... Berra, estiro jan. Entzun izan dut, lehenko gunean, justo irratixan entzun hauen, jendiako itxuria daukala pila bat, jaten dauen bitartean, mobilakin ibiltzeko, igual pelikula bat ikusten, edo telebista ikusteko. Baina horrez egiten dute, bakarri daudenean, ez? Ez, bikotian, familixan, eta danian. Hori egiten dabe? Hori izaten zain irratixan. Eta orduan, karo, zu ohartzen zara, beteta zauzela, askoz beberandu hau, ze zauz adi telefonuai, edo serie bati, edo beste gauza bati, orduan, karo, garunak bidaltzen dau seinale hori askoz beberandu esara konturatzen, eta jendia jaten zauela, bihar zauena baino askoz begeixau, ze etzakixen noiz gelditzu. Eta orduan zuk, karo, baina, benetan esaten diazu, bikotearekin, lagunekin, berdizain, norbaitekin mailan zaudenean jendea pelikula bat ikusten da hola? Serixo. Serie bat, ero berdin zait, zerbait, mugikorrean. Hombre, biratu alduzu, norbaitek idatzi dizu, ero erantzun beharra daukazu, bueno, hori uler nezake kakotxartean. Baina egotea norbaitekin maila. Eta egotea telefonoi behira, baina niri suertatu jatea. Eta ni bestaldetik jango dut. Bai, hori... Nik etxean bakarri banao, Mon hartzen dut, inoiz telebista aurrean jaten duala, bakarri banao, inoiz telebista aurrean jaten duala, ero baita irakurtzen, ero zerbaiten inguru, ero liburu bat irakurtzen ere, jan izan dut.
baina inorekin egon mailan eta telefonoari begira egotea, ez da gauza, edukazio okerragoko zerbait badagote da munduan, ze hori jagitzen zait, pekatu mortala. Bada. Hemen txegabiz, olibak irinetik pasatu ditugu, hau kroketak baino, hau errexagoa da, irinetik arrautzetik eta holan pasatzea, ze hemen, apurtxo bat dantzan, hemen txebe bisardeskekin eta mugindu pare batekin danak arrautzestatuta, eta ontsa hogi birrindutik bebai, segitxuan izango die. Eta lasai betegarrixa ez dala askatzen. Hauek egia esan, atzo bete genituen piperrak baino errexagoa egiten dira, seguru, Orduan, nik ez daukazu gaitzakeirik errezeta biteko. Hori da, bitartian, jarri dugu hemen, gure olixua, eta hori berotzen doian enean, pasako ditugu, hori birrindutik, eta joango garaiten. Nekazaritza ekologikoaren astearekin jarraituz, hor Gipuzkoako ekoizle ekologikoak biltzen dituen elkartea horren inguna hitz egitera etorri gara gaur. Hau dira Biolur, 1993 urtean sortu zirenak, eta horien lana baita laguntzea, nekazaritza ekologikoan sartu nahi duen jende guztiari, hortan ekoizleak eta animatzea bide hori jarraitzera. Eta, atzo, Nafarroko biekarrik nizkizuen gaur Gipuzkoakoak, eta esaten duguna, zorionez, bide hori, nahi dut esan, jendea pixkanaka, hartzen ari da, inoiz baino gutxiago, leguna lagun batekin hitzeiten nuela, inoiz baino moda gehiago dago, sukaldaritzan inguruan, inoiz baino informazio, programa, liburu gehiago dauzkagu, interneten 10.000 errezeta, kontu da, inok ez duelako sinatzen etxean. Berri zait, ekologiko berez ekologikoa, inok ez duelako sinatzen. Eta saiatu behar garala, Gipuzkoako 104 ekoizle hauei, lana ematen, baina guk kosinatzen etxean, beraien produktuak erosten, eta, sukaldian pixka sartzen, eta berdin zait, olako errezetak egiten, porru patata batzuk egiten, ero makaia bat pilpileran, pixka animatu hau esareten antzako. Egunean sare sozialak aurra joan da, neska batekin zuen, makaia bat pilpilean, txorienen zigorren behin baino gehiago dotan induen moduan, hori hartu eta irestontzia hartu eta irestontziarekin, eta Bakitzun neska hori nire laguna dela, Lucia. Jendea batzuk alde bezatzuk kontra ez da kintzen. Nik esan otzan, ni Euskaldun bezala, nik animatzen zaitut, baina komentarixoetan sartu nintzen. Eta sartuko da jendea zurekin argi da, baina beti. Neska goitxaua, neskia Almeriakoa da. Eta saiatu zan eitzen, behitxu, arrainakin errezetiak, arraina gixo kontsumitzeko, eta kristoneko bronka jauzekako goitxauai. Jauziako, bate hon batek, ez egia esan, asko que se joe oso ondo, komentario batzuk irakurrita behar. Zaukaten, nik egon nintzen dut zerbait jazteko, baina, ni holakoetan nena izaltzen. Baina bate hon batero sartu zitzaion esaten, nola, ez duen lehenagoko historia kontatu nundi zetorren lehen eiteko modua, ez da izer, baizik eta berak esate zuen, zein da modu errez eitekoa, eta niri ondo iretzen zait, zuk esaten duzu ez, hau da nik horrela egiten dut, horrela oso errez ateratzen da, oso errez, ez da beti ateratzen, Hor ere, olioaren temperatura zer ikusi dauka, bakaiauaren kalitateak zer ikusi dauka, zenbat gelatina botatzen dizun, zenbatez, orduan hor ere ez pentsatu hartu eta irestontziarekin aurrenekoan aterako zaizuenik, ze ez da horrela. Baina, danetik zegoen komentarioen artean, da batzuk esan, ze erreza, bi harringo dut. Nire, hain erreza, bakizue, hemen aipatu izan dugu, behin baino bideotan, interneten da oso erreza agertzen da, ikusten da, baina gero, egin behar da. Lehen esaten da, sukaldean sartu inbar gara, eta kozinatu inbar da. Eta gaur ez barateatzen bi erraterako da. Eta behitxu, bakitzu ze daukan hona txorienen. Hemen ikusten dozuera errezeta bat hasieratik isa bukaeraraino da zelan egiten den pausos pauso. Azkenean Instagramen ikuste dituzuen errezetak horrek 30 segundutan bakaro. Hortik mosketa pila bat aldi esartu eta hortan danak daki ondo kosinatzen, ez? Danok daki ondo kosinatzen. Baina egisa da, honek, adibidez, honek olibak eitxia ez daukala zailtasunik. Ikusi dozue, erraixa dela, bai betetzen, bai frigitzen, bai dana eitzen, ontsa ikusiko goxua dauen, baina lehen hau igual ingo kuk mosketa bat hemen bai, ja dana kosinauta dauela, saltza txukun jartzeko, hau dana apurtxo bat garbitzeko, eta prodozu bat? Ez to probau, nau hemen irrikitan
Ze betu, onartu beharra dukat. 50 urte dauzkat, eta inoiz, ez dut dastatu hau, ez dut inoiz ikusi hau. Orduan, gaur, aurreneko aldiz, primizian, zuberaren aurrean, errezeta probatuko. Patrizia Biteri Zigor Iturrieta harritzen, hau da notizia. Era bat. Eta holoxe, jarriko itxugu hemen saltza apurtxo batekin, eta oliba jateko beste modu bat. Barrezka sabiz, egate. Saltza onda pasatzen hor, eta esan du, zuko pikatzen du. Gero koiaria proba hori indota apurtxo bat, esan. Baina ondo, holako mesutxuak ondo etortzen dira, jakiteko zenbat busti behar da oliba. Talde lana ohartzeko. Orduan, hau idea gure oliba frigituak, beteak, eta ointxo ingo duguna da... Saltza minarekin. Saltza minarekin, apurtxoa guztitza. Mukabon jamala, ez? Originala. Egia da, zaporeak gehien bat olibana. Bai, bete garrixa. Bete ez bagen itxun be? No, saltza, nahi dut bat probatu saltza gabe. Ona. Bueno, esaitezte, Juan, ze orain txurinea Samuel L. Jackson eta John Travolta datoz. Big Kahuna. Eta aurreratu behar dizuegu, hamburgues hau, benetan, asmatutakoa ala, zaitezte hasi goinin bilatzen hor, Big Kahuna erolako frankizio bat ero, hau da, Tarantinoren asmakuntza bat, eta bere pelikuletan agertzen omen da, eta, escena hau da, oso, famatua hor, Travolta eta Samuel L. Jackson sartzen diakela batean, hando dela, nolako, ez da egit, trafikante batzuk ero haiekin, eta bat jaten omen da, jaten ari zera, eta bai, hamburguesa, dastatu aldet, eta bai. Big Kahuna hamburguesa bat. Oso xamurra. Gero akatu iten du, Benetan zaporetsua. Hori da, benetan zaporetsua izan, eta, kontu da gero, tragatu iten dituela. Hau ingo dugu, Kahuna horre esan da, horre Hawaii datorrela, orduan ananak dauzkagu, ez bakarrik pizzari, hamburguesa ere anana botatzen zaizkio, baina hoberen izango da, kontatzea nola egiten den errezeta hau, eta astea lanean. Aragi xehetua, luzoker txikituarekin, teriyaki saltzarekin eta kipula erregosiarekin nahasi eta hamburguesa itxura eman. Sartai batean, hirugiarra egin da gorde. Sartai berdinean, anana bertatik pasatu, gorritu eta gorde. Hamburguesak sartai hortan jarri, erreten, buelta eman, gazta gainean jarriko diogu, eta hau, hamburguesa muntatu eta saltza moduan eramango du maionesa, martorria eta tabasko saltzarekin egindako horrelako zerbait bizi eta mina. Orduan, bueno... Zigor, hemen sobran daue nire saltza pikantia gure oso. Ez, eskerrik asko. Teriyaki saltza dauka, eta horre ja teriyaki pixkat badauka, orduan. Mangotza puntutxua. Ingo duna da, gero, ingo dunez, sartai hau bero jarri, eta hemen hirugiarra ingo dugu, eta, nahasketa bitartean hemen daukat txala eta txerria nahaztuta, daukat eguneko 70 ero txala, eta bestea txerrikia da. Eta ingo duguna, aurrena hirugiarra hemenein, eta gero koipe berdinean, esan dakoa, ingo dugu ananak, eta berez, errezeta hau, asmatutakoa da denez, interneten pila badaude, bakotza bere berzio egiten du. Eta zure bertsioa. Nik egiten du moldaketa. Gehienetan hartzen dute, eta gurinetik pasatzen dute, sartaian ogia egiten dute gurinarekin. Nik hemen hirugiarra da, ananan, zaporea eta izan da, gurin pixka bat hor daukat, botako diot, baina ingo dudana da, sartai honetan bertan, eta ogiak ere zurgatu dezala. Hemen, koiperik, ezer ez du botako, sartaia bero-beroa, eta hirugiarra ezer gabe, botako du berak, koipia. Koipia izango da urdai horrena. Boi? Tarantinon hamburguesia, hori bere pelikula, hainbat pelikulatan agertzen da ez, Pulp Fictionen, Reservoir Dogsen, eta Death Proofen, agertzen da, hamburguesa hau, eta hori bere asmakuntza da, eta beste asmakuntza da badauka, dara zigarro marka bat. Bertan, Red Apple, zigarroak da, sagar gorria, hola, zigarro paketetan dauze, pertsonai asko erretzailea die, eta orduan berak esaten dau, publizitatea eman biharrian, olako enpresa bati, betxu nik nedia sortzen dut, orduan sortu zaben, bere hamburguesa, eta bere
tabako edo zigarro marka. Baina, zigarro marka hori ezin da aurkitu ez da ere inu. Ezin da aurkitu, hori asmakuntza bada. Zuk Tarantinon pelikulak gustoko itxuzu? Bai, badaukate bere ikutu berezia eta hau berez, Pulp Fiction, asko iruditzen zait pelikulat, behin baino gehiagotan ikusi duena, eta oso ona da. Bakizu ni Uma Thurmanena mozorrotu nintzela? Bai. 2013an, endala ja 12 urte luze. Bai. Eta horrekin joan nintzen, eta hemen bularrian jeringila bat jarritxa, eta taulan sudurretiko odola, daulan joan gila. Eta dantza nola intzen duen nolan, ez? Travolta da iten duena. Bueno, hemen, luzokerrak txikituta, honek, ospinetako pepinilloak, tipula erregozita, eta terillak izaltza, abiko jaraka ero gutxi gora bera. Gatza eta piperbeltza, eta berez, bueno, hamburguesa nasketa hau, fiktizioa, ero danalakoa, listo, badaukau. Ondo nazi? Kajuna haundia, alegia. Eta badauz, bueno, Tarantino pelikulas aparte, badauz pelikula pila batetan, olako plater ikonikoak edo ospetsuak egin platerak, ez? Batzuk izenian daramate, tomate berde frigituak. Bai. Pelikula oso ona hori. Bai, oso ona. Beste batzuk, bueno, pelikulan, esena desberdinetan agertzen diren errezetak, ez? Adibidez, Pretty Woman pelikulan, barraskioak. Agertzen dira? Agertzen dira barraskioak, gainera izan zen, zuzendarixak esaten dau, azken momentuko gauza bat. Hau da, gidoi originalean, ezin agertzen, baina gero pentsagako nolan esena bat divertigarrixa izango zela, orduan emate dutza Julia Robertsei barraskio plater bat. Eta bitxia da, ze zuzendari berdinak, egin zauen gero, Princess Diary. Hau da, princesa por sorpresa gazteleraz. Anne Hathawayekin. Eta bebai jarri zotzan, barraskio plater berdina edo esena imitatzen zaren. Eta bixetan, bixei jauzitzen jake barraskio bat lurrera. Eta orduan, zerbitzarixa bi pelikuletan pasatzen da eta berdina esaten daudala. It happens all the time. Beti pasatzen da. Eta orduan da, bi pelikula horrein arteko keinua, naiz eta bi xen artean 15 urte pasa. Baina, bueno, politxa da bai. Horrek ikutuak, adibidez, Pulp Fictionen ez bakarri, baina pelikula desberdinetan hamburguesa hau berdina jaten da, bez? Orduan da, bueno, pelikulan arteko jokutxo hori. Eta ero Tarantino badauka baita, bere pelikula guztietan agertzen dala. Odola. Odola. Zolan odola. Odola baita? Nun odola? Ez odola, Tarantinon pelikulatan. Odola, baita, bera eta odola, eta, bueno, egia da, danak, nikolako ikutu eroa daukate, Baina, bueno, nik azkena ikustu dana berea, honek oestekoa daudela kriston elurtzarekin, sortzi etxola batean, eta hori azkenean pelikuloi bada, ze azkenean daude denbora guztian leku berdinan gertatzen da, eta zema gauza gertatzen diren hor, eta zatu, bi orduko pelikulaten eukin gaituzte hor nik Hollywoodeko ikustu eta azkena eta gustau jaten. Gero badau bat Euskal Herria etortzen bagara, Handia pelikulan. Badau esena bat, nun dauzen hartuakin lanian. Eta, bueno, hartualen itxen zanazan, aletu. Eta hori zan, familia biltzeko, eta, bueno, sola saldi bat egoten zan, ez? Azkenean, hor, baserritxetan, atzaldetan. Eta, bitxikeria bat pelikula horrena, buka hemen hainbat alditan da itxen dugu berba, gure gidoilari Julenen inguruan. Esena horretan, hartu galetzen da bizen bitartean, hor agertzen da bera, estra bezala. Julen egon zen hor? Julen egon zen hor. Ostra, ikusi eta pelikula hori ikusten gozu, bertan agertzen da. Hemen txe argazki bat jarri oso. Horretik kobratzen digu hainbeste Julenek? Nik oso famatua dalako, eta... Bale. Estra moduan. Beitxo. Bai. Bueno, gure bik kajuna badua pixanaka kolorea eta zentzu hartzen, hemen daude ananak, egia da, ananak hotzak jartzea, ez, hemen bitzat, pixka kozinatu ditugu. Oin, beste olio txorrota bat hemen. Gurin pixka bat. Eta, billo, oin, haragia bota behar nuen, baina ingo duan lehengo gorritu pixkat ogiak. Bai ez? Bingo ditugu, alde biak. Sona. Holan. Eta hone beste kutu bat ematen dira. Hamburguesa aldala... Eta hamburguesa ogisa txigortu egon bida, batzuk ateratzotzu hori ogisa gordin,
espada ogi-ogixa, hau da, kurruskaria, niri holan boioskoa edo hau izaten bada, opilana, gustatzen gara txigortu dagoetik. Bueno, holan pixka gorrituko du, eta gero, haragia hemen hartu dut, ikusi zuen, bota dio, terillakia kipula, bota dio, kipula gordina, ero erregozia, baina, zati zueten nik hor, indun mix bat, erregozia jarri diot, eta gero, segia bote diot, gatza, piper beltza, eta zer gutxi gehiago, ez dago holan asko gehiago. Gero, saltza egiteko, oin izango da hemen, martorria holan koiarakada bat. Tropikala, sabese, martorria, anana. Tabasko, pixka bat. Bai. Pixka bat. Oso gutxi, erabiliko koiara nazteko. Hau mauka batean sartu. Eta, oin bakarrik bitu, zeke holan, beste kolore bat dauka, holan horrela ateratzea. Ero hor gordin ateratzea, ez da berdina. Eta baina hamburguesa ingo du. Osondo. Olio pixka bat. Eta honi, ez dago denbora bat, holan zehatza, nahi duzuena. 3 minutu alde bakoitza gutxi eskatzen dotzuna. Bai, lodiaren arabera. Hori da. Eta zuen gustuen arabera, hori da garrantzitsuena. Eta famatu batetik bestera, Julen Gorosabeletik, nere aitxa. Bai? Nere aitxa deitzen zatzen Arrasateko Paul Newman. Zeba? Gaztia zanean, oso guapu esalako da antzea. Eta zu nondik urten zara orduan? Nire amatik, ez goitxaba. Ai, ama. Ez, nire gurasuak bitxak oso guapua die, ni, simpatika xamarra. Eta ez nire aitxa dietzen Paul Newman. Eta baduka Paul Newmanek pelikula bat, deitzen dela Cool Hand Luke, hau da, la leyenda del indomable. Eta bertan pelikulian, agertzen zan gido izan, berak 50 arrautz egosi janbizitxula. Eta pelikulan bakarrik agertzen da 8 jaten ditxula, eta berak benetan 8 jantzitxun. Baina badazpada be, produkziokuak inzitxusten 200 arrautz egosi. Da orduan zein zabien, taldia emon kamara, argisa, da, soinua, da. Baina gero, antza ez dakit zerez beteta zauzen, baina hasi ziren danak hor kristineko puskarrak eta botaten, eta etenaldi bat egon zan grabaketan. Kulpia sukaldariana betikoa, beti sukaldarian kulpa dana beti. Ez dakiz haugiko zabien? Arrautz horrek, ez dakiz ere ez beteta egongo ziren. Egosiko zituzten, eta gero ostu gabe ez dakit, hainbat ordutan egon, grabaketak eta, Patrizu, bakizu? Bakit. Ordu luzatzen direla, orduan, auskalo, egon ziren hor, 32 gradutan, ez dakit, 8, 10, 12 orduz. Ze goxua, ze itxura ona, eta hoitxe gazta, ez? Gazta, oski. Holan, gaztarekin zertzako da gazta azkenean? Gehiagik txigortzen zaizuenean hamburguesa. Estaltzeko. Estaltzeko, eta holan ez da pasa ezer. Eta hontxe, egitxera, iluntxo dagoela nik hementxe tapia jartze dutzat, eta holantxe beruakin itxendana da gazta agurtu, eta... Hori da truko bat, jatetxetan bitu, sanguiz bat inbar dizuet, truko horrekin hartu eta hartzen duzulako gopor bat, metalesko gopor bat, eta hori jatetxetan, ez da, ondarruko enbor hori hor mutrikundatzatzen dela, enborran errezeta hori lebatzana. Hori egiteko, beste da, labean bukatu behar du. Guk egiten genuena plantxan jarri, gero, plantxa gainean, gopor bat metaleskoa, eta horrek egiten du labelana. Orduan, bitu, nire dizuet egitea olako sanguiz bat, munduko kasta sanguiz honen egingo dizut, Patricia Viteli. Ez da gutxi. Eta sanguiz horren trukoa da, barrutik eta ondo urtu gero gazta guztia, ze gazta pila bat izango du, da, sartaian jarri, gero gopor bat, jarriko digu, metalesko gopor bat, eta horrek ingo du, labe lan egingo dio, eta aldeatetik txigortuko da, eta bestaldetik hori. Utzi guzue, alde, zenba denbora daukat, minutu bat bi behar ditu honek oraindik lan pixkateiteko, ontxe, ona atera eta muntatzea besterik ez da. Saltza pixkat eta mendauko saltza. Hau muntatzeana bakoitzak nahi duena. Bai ustut, garrantzitsua dela anana gainean jutea ikusteko. Berez bi anana dira. Baina zen nahi duzu esatea. Lodixa da, nik uste batekin... Batekin, neikua. Orduan, hamburguesa, gazta, irugiarra, anana, eta saltza pixka bat. Martorri saltza, eta hemen daukazue... Baina horre izela nein gotza guainka baina. Zapaldin bar da, gure Big Kahuna hamburguesa.
ura primerako dauka, Quentin! Hau, zure omen ez da, A ver. Oin! Hemen arrautza ukingo bazen, holan ezingo zen, jariokorreko geratuko zen. Baina... Oso ona. Euskal. Anana dauka, Patri, orduan? Hor, zurea... Ni gustatzen gata, nana holan zeuse gazixen. Bai. Hale ba, topa. De cajón hamburguesa, oso zaporetxo, benetan. Pum, pum, pum. Eta ni jabene izen hontan esaten dizuet, zu izan... Eta lautiro botatzen dien, danak akatik dituzte. Guko lakorik ez. Ogurua. Bueno, ez dakiz esan, oso goxua da. Eta Nena hori. eta guzti? Eta bixan hemen izango gara, astia bukatzeko, hostigal fizikari. Horre gurekin bezez. Agur.